Eusko Jaurlaritzak abian du migraziorako ituna handi bat da. Eragile sozialak ere ari dira eztabaida bat egiten eta hizkuntza politikaren ikuspegitik gauza garrantzitsu bat lortu da, ezta? Eta da erabaki dala aho batez harrera protokolo eraginkorrak izan behar ditugula hizkuntzaren ikuspegitik. Baina harrera protokolo horiek tokian egin beharko dira, udalen partaidetza ezinbestekoa da eta horretarako gai izan behar dugu leku guztietan eta udal guztietan eta herri guztietan antzeko harrera protokolo eraginkorrak osatzeko. Horretarako udal top daukagu, aukera daukagu, euskara teknikariak, baina migrazioaren kudeaketan ari diren teknikariak ere gugana erakartzeko aukera elkarrekin lan egin beharko dugulako. Eta orain euskara teknikariak eta etorkinekin lanean ari diren teknikari hoien arteko lankidetza zehaztu behar dugu eta hortik eratorriko diren bai harrera protokoloak eta ekintzak zehaztu bakoitzak zer egin behar dugun, zelako jarraipena egingo den, nolabaiteko ebaluazioa ere egin behar dugu, asko daukagulako jokuan. Eta kontuan hartuta ez da, 400.000 etorkin inguru espero ditugu hurrengo urteotan, gizarte kohesiorako ere ezinbestekoa da euskara, ez da bakarrik lanerako kontu bat, eta elkarbizitza osasuntzu bat eraiki nahi badugu, gure hizkuntzarena nola txertatu erabaki beharko dugu, eta nola hurbildu beraien hizkuntza eta kulturetara. Hori ere, klabea izango da, bizitza baketsu eta errespetuzko bat eraiki ahal izateko. Beraz, udaltop, nik uste dut aurtengo udaltopa dela oso berezia eta garrantzitsua. Ikasiko dugunak balioko duelako gure paperetara, gure harrera protokoloetara eta aplikatzeko eta hortik aurrera gonbidatu egiten ditut etorkinekin lanean ari diren teknikari horiek ere udaltopera etortzera eta goazen eraikitzera estrategia eraginkor bat euskararako ezinbestekoa dena.